Kapitalismoaren lasterketa oso azkar doa eta ez daukagu pentsatzeko denborarik. Sistema honek oihukatzen digu garrantzitsuena dela haztea eta baliabideak ahalik eta merkeen lortzea. Negozioa ona bada berdin du oian bat suntzitzeak eta irabaziagoa daude ez du ardurarik zerua kutsatzea. Baina egia esan, lasterketa honetan irabazle gutxi dago. Kapitalismoak ez dauka etorkizunik eta nora abiatuko garen erabakitzea egokitzen zaigu. Beste bizitza eredu baterantz aldatu behar da norabidea. Guztion artean egin behar dugun bide baterantz, beraz, bidea parteka dezagun. Bidaia luze bat izango da eta geraleku garrantzitsu batzuk egin beharko dira. Lehenengo geralekua, dirua irabazi ez ezik, pertsonen eta guztien onuraren mesedetan egongo den ekonomia batean egongo da. Kapitalera kondenatuko gaituen eta merkataritza libreko itunik gabeko ekonomia batean. Gure bideak jarraitzen du, baina asko garenez beste geraleku bat egin beharko da. Zaintzak behar duen lekuan jarri behar dugu. Generoen arteko ezberdintasunak berrikustea dagokigu eta kontuan hartzea, zaintzetan, bai emakumeek zein gizonezkoek berdin hartu beharko dutela parte. Egin dezagun jateko geralekua. Modu arduratsuan kontsumitu behar dugu. Kalitatezko jakia kontsumitu behar ditugu eta ez transgenikorik, baina bertokoa kontsumitzeari ekin behar diogu. Landa, eremu, bizi eta duina berreskuratzeko. Ondo, urratsez urrats, astiro goaz. Baina gogora ezazu urrunera goazela. Beraz, egin dezagun azken geralekua indarrak eskuratzeko. Denok dugu energiarako eskubidea. Baina zein energia nahi dugun jakin behar dugu, eta era kontzientean erabili behar dugu. Energia garbia izan behar da, zentral nuklearrik eta frackinik gabekoa. Hauxe da errealitate bidezkoagoa eraikitzeko bidea. Gure planeta eta bizitzarekiko errespetua erdigunean jarriko duen errealitate eredu bat. Eta nahi baduzu, oraintxe bertan has zaitezke. Erakundeei presio egiteko sinadurak ari gara jasotzen. Herritarren alde para daitezen. Horrela hasten da aldaketa handi bat. Den dena alda dezakeen, keinu txiki batekin.